Kaixo, Rosin irratiak aurkezten du Frantsisen konsolatorioa. Uztailaren 13 dugu gaur, eta guk ez dugu superstiziotan sinesten, beraz, 13 izan, 14 izan, 25 izan, guri boz. Tira, 25 ez, bestaguna dela. Ba hoxe, ordua dela eta, egunero bezala, Frantsisen konsolatorioa talera. Pasatuko gara. Edozein duda duzuela, edozein gairi buruzko kezka, hau da zuen tartia, Frantsisen konsolatorioa. Eta telefono zenbakiak eman aintzintik, aste honetan gurean izanen dugun aditua agurtuko dut. Aste honetan, gurean izanen dugun aholkulariak bizitzaren unibertsitatean ikasi zuen. Bizitzak erakutsitako ikasgaiekin zaildutako persona bat dut nere parian, Eufrasio Irazoki. Egunon, Eufrasio? Egunon bai. Tira, Eufrasio aspaldiko ezaguna dugu irratian, batez ere, gure teknikariaren atautsi dugulako, eta aste honetan gure bide lagun izanen dugu tarte honetan. Ze, Eufrasio, preso nola? Ba, ez dakit, zerbaitetan laguntzen alba dut, bai. Lasai. Ba, nik ez dudola, unibertsitatean ikasketarik egin, baina... Ba, zu bertzera zera unizakizuta lasai egon. Bai, titulu batek hain ematen du esperientziak da seguro nago, da seguro gaude erki aholko hartuko justula gure entzuleak. Ba, ja ala den. Zuk erran beharreko gerran nasai eta listo. Ba, hortan abile naiz, erran beharrekoak aurpeire beti. Hori da. Tira, aurkezpenak egin ondotikan, gure telefono zenbakiak goraziko txut. Behetzi bat, edo gure WhatsAppa, 6 zazpi bat 6, beretzi lau zazpi zenbakian. Deitu lasai herrian, eta hemen saiatuko gara zuen kezkak baretzen. Eta uste dut badugula norbak ere Frantsisen konsolatorioa bai erran. Egunon bai. Egunon bai, nortzalatan ondi ditzi duzu? Isabel naiz, zuharra morditi deitzen dut. Ta, zemuz, Isabel? Alde batetik izigarri konten. Bino bertzetik kezka pixkatekin. Konte baino kezkate? Hoi, nola da posible? Kezkatu bat zaude, ezin zara konten egon? Ja, kezkatu ez zaudelako. Ba beire, azalduko dizuet. Kontua da, ni izigarri astelen zalea naizela. Zalea ez, astelen adiktua. Niri astelenak izigarri gustatzen zaizkit. Niretzat astelenak hasiera dire, aste berri bati gogo zekiteko lehen eguna. Bizitzak emaniko aukera berri bat. Ez dakit nola esplikatu? Astelenak alietzeko desiotan egoten naiz. Kontua da, jendeak arraro begitzen nauela, eta horrek kezkatzen hau? Ba, normal. Raroa da bai. Ni aspaldi jubiletu nago eta niretako egun guztiek iguala dire, baino zure kasua, zuk erranen zinuen bezala, izigarri arraroa da. Eta atrebentzia ezpada, zertan ite duzu lan? Bueno, lanik edo iten baizu, klaro. Astetartez aurrekin begirale lanetan aritzen naiz udalekutan, eta aste ondarretan ibardingo benta batean aritzen naiz zerbitzari. Orduen ze, ez duzu egun libreik? Ez, batzutan iganderen bat edo bertze, baino ez. Orduen igendia egun libre bakarra izu. Dena den, astelenak ailegatzeko desiotan egoten zarela hartzen duzu? Bai, eta ez dakizu nola, niretzat astelenak sakratuak dire. Normal, jendia gaizke behiritzea. Bai, eta ez dakit zergatik, hain arraroa naiz do. Tira, zure kasue aztertu eta egi erran behar badatzut, arraroena bilan izetia da, baina astelenak gustoko izetia. Ez dakit, ez nuena inoiz alako igaitu. Tira, agian ostalarin bat obertzi izaren da bai, astelenak aietzeko irrikitan denik, bino kasu enten bai, arraro da bai. Halaxe da? Ba, nik uste du bauzulak eskatzeko motiborik, adituren baten eskutan jartzia pentsatu zu edo? Bai, baino aitzinetik zuei aholku bat eskatu nahi nizuen. Arras ongin duzu, nik zuriai irten bide harpatzeko bizpairu bide kusten dut. Bizpairu? Bai. Bistan dene zuri lanitia gusten zaitzu, eta egun libreak zure bizitzan traba bat dire. Hoi argi gusten dut. Bertzenaz ez da normala, astelena jagatzeko desiotan egotia. Bai, zaten alda?
Orden, irtenbide ekonomikoena eta errexena. Ibardingo nagusiei igendia lan egiten adote duzun galdin eta begiraleen lanean hortzeguna libre hartzia izateke. Hortara, hortzegunen libre hartuz gero, bertze guztiek bezala, hortzileria ailegatzeko desiotan egonen zinen. Irtenbide logikoa, bai, dudarik gabe? Bertze bide bat, baserriren batean lana eskatu eta han bai, han goiz, atxalde eta atxian lani beharko zinuke, asteko 7 egunetan. Hola, nere gise, zuretako ere, egun guztiek berdinek. Bai, hori ere irtenbide logikoare, minon gaur egun baserriak bizitzeko ez tomaten, ala diote benpin. Bai, hirugarren aukera txinara gatea da. Han ere goizetik arratsera lan eginen duzu, eta han inork ez zaitu arraro behiretiko. Bai, eta arraro begitutare begitxoiekin etxietek konturatuko ere, hoi da hoena. Bueno, batez ere hortaz erran dut, Ba, ez dakit. Txina urruti dago, tani baserritar, ez dakit. Helburua bicho arraro komplejo hau gainetik kentzea da, eta ikusko dut. Ba, zu pentsatu ongi, eta batez ere, aprobetxatu gaurko egune astelena dela. Saiatuko naiz. Esker mila, astelen on zuei, Aio bai. Kasu arrarua bai. Bai, arrasaro eta denak ala izin dute dire, ni bertzenaz ez dakit aste bat iraunen duten, Ez, lasai. Guain arte nahiko kasu arraroak izan txugu, minon, astrena gustuko izatia. Tira, badugu bertzei bat, Frantsisen konsolatorioa bai erran. Bai, egunon. Egunon bai, nortza eta nondi deitzizu? Ba, ni Antoni naiz, eta almandoztek deitzeu. Ongi Antoni, eta zein da zure arazoa ba? Ba, beire, kontua da, hiendian bastandaren biltzarra dela, eta bautela arazo txikin bat. Ze, etzara bastandar sentitzen? Ez da hoi, eta ia ongi erten duten. Bani, almandoztara naiz sortzez, eta bere hartan bizi naiz, bere unten, eta berez igendeko desfilean almandozko karrozan atrabiarko nuke, baina kontua da neskalaguna arraioztara dutela, eta neskalagunak arraiozko karrozan atratzea eskatu datela. Ai, maitasuna. Ez, baino bada bertze arazon bat. Izan ere, nik kuadrilla Elizondon dauket, eta kuadrillakoek ere ekin atratzeko eskatu zataten, eta, klaro, orain ez dakit, almandozko karrozan, arraiozkoan, edo Elizondoko kuadrillaren karrozan atera. Ba, zuek zer dioze ba? Ba, gaur astelena dela jakinik, eta beste egindian nire eritzie manen datzut. Bai, erran bota. Ba, nire ustez ez duzu bakar batean atratzea merezi. Ta nik zure lekuen, deni ezetz, erraineke. Nola, denei ezetz. Ta ze, karrozen desfilean bat gabe? Zu erotu ez haude, ta hoi zergatik ba. Beste egindian bada, eta astelenea oiniken dudekin balimez zaude, seinale da karroza prestatzen ez duzule jausin, ez dala? Tira, ba, haidire, edo ari omen dire, baina nik ba... Bai, tira, jomen, eske, aitzakiek. Gazte guztiek igualazate. Dena mana nahi izaten duzue, baina zuek zeustizue. Arraspo da bai, jende aliatu eta Elizondoko karrike jendez jainizka guztia karrozan atratzia, nio aintzinetik balana, gure garaietan, ordean bai, denak lanian hitzen ginen, goizian, atxaldian, gauez, horreize, nik ezin dut, ni okupetuen nago, aitzakiek. Eta gero jendea bai, aliatu, eta gaina lehemiziko sarien nahi dugu. Nio zuek zeustizue, gauza ez zirola, Oraingo gaztek, ez duzu lotxik, lanik ez zuten, eta ero karrozan atra nahi zue. Karroza espiritu zaindek inen balu bezala. Baina, arraio fundamentu gabiak. Tira, gaurkoare uste dut torru utzi beharko dugula. Garte!